Lehengoek zabaldutako bideari eusteko eta gozatzeko aukera eman digu agroekologiak. Baserri dibertsifikatua dugu, Olaberriko Etxeberri goikoa. Basoa, barazkiak, oilaskoak, haragia, esnekiak sortzen ditugu talde lanean. Gure txikitasunean, autonomia mantendu eta zikloak ixten saiatzen gara. Elikagaiak sortu, eraldatu eta salduz. Behar duguna, inguruan erosiz. Energia berriztagarriaz. Ontziak berrerabiliz, edo ximaurra konpostatuz. Baserrion arteko elkarlana bilatzen dugu, behieko markarekin. Izen honen atzean 3 baserri gaude. Berako etxe eta Sarobeko esnearekin jogurrak eta esnea egiten dira. Eta gurean, gure 10 behiek emandako esnea gaztantzen dugu. Erdiondua, pastariguna, laktikoa, urdina, krema, gaztazarra eta gaztanbera dira egiten ditugun gaztamotak. Produktu osasuntsua, eredu jasangarrian eta denentzat eskuragarria izatea da helburua. Eredu industrialaren aurrean, elkarlanak eta dibertsifikazioak zabaltzen digu etorkizuna.